Eta 60ko hamarkada horretan, 70ko hamarkada horretan, gazteak denpora librea eta zetan emoten zen duen, edo zer izeten zen hemen? Berrizien eguen zine bat. Eta, azte burutan zine dakuten ginen. Eta gero lan eguen sala de juegos modoko bat, eta, haintxe pasetan jandun denporie. Batera, bestera, musiki eta olantxik makinatxo bat eguen diru sartu eta musik entzuteko, eta musik entzun, eta sala de juegos zen, bai. Eta salon parrokialo eguen. Bai. Eta salon parrokialo ganera gauza asko egiten zen. Ekintza batzuk egiten zen. Zeintzuk. Udan ez, urtien zier, antzerki zepe egiten ziren. Antzerki zepe. Piano bat ederra bebeuen. Gero... Dantza, pentsa huesan, bai. Ikastoli be, antxe... Antxe sortu zan berri zen. Edifizio moduen. Bai. Bai, ez sasoi horretan sortu ziren, ikastolak eurek bere, ez da? Bai. Eta gero udan hor egoten zan, eskolak emote zituen. Bertoko, jenti indako, ni ez naz gogoratzen. Unitzen az, ni baina purtu eta aurreratxo izango ziren. Zeran, nire lehenko bat delinea zinu eta baintxik ez iban. Hemen berri zen 3 edo 4 edo 5 edo abade egusan, eta arizek emote, klasiek jente gaztien dako.